Ezkerraldearen egoera sozioekonomikoa azkenengo hamarkadetan ez da hobetu. Horrela adierazten dute indikadore sozioekonomiko guztiak. Begiratu dezakegu langabezi eta prekarietate tasei, baina baita ere beste eremu batzu ere. Adibidez, hezkuntza segregazioaren indizei edo zerbitzu publikoen egoera ahulari ere. Egoera hori ikusita eta euskal instituzioen iniziatiba falta ikusita EH Bildu Ezkerraldeak prozesu kolektibo bat abiatzen du uda aurretik eta hamarnaka eragile sozial, sindikal lekin batera abiatzen du Ezkerraldea gara ditugun prozesua. Euskal Herria Bilduk datorren urteko hasieran Ezkerraldea plan estrategikoaren aurkezpena egiteko asmoa dauka. Plan estrategiko hau izango da ariketa konpartitu baten fruitua. Dagoeneko Euskal Herria Bildu ariketa aktibo bat egin du, elkarrizketa ziklo bat abiatu du eta gauzatu du hamarnaka ezkerraldeko eragile sozioekonomikoekin. Orain bigarren fase batean, lehenengo fase horretan jasotako informazio guztia sintetizatuko dugu, kontrastatuko dugu beste eragile batzuekin, adituekin eta baita ere gure komunitatearekin plan estrategikoaren forma emoteko. Uste dugu ezkerraldea dauzkan arazoak ez direla konpontzen soluzio partzialekin, ezkerraldeak behar duela plan estrategiko bat, epe luzera eta egiturazko aldaketak proposatzen dituena arlo ezberdinetan. Hori da egin nahi dugun azken finean gure asmoa da, ezkerraldeko jendea bizitzea Euskal Herriko beste eskualdetan bizitzen den bizitza kalitate berberarekin. Uste dugu eskubidea daukagula eta uste dugu hortarako borrokatu egin behar dugula.